Berriz ere, sexuan aziezi saioan. Ja, bosgarren saioa edo, hortik izan dugu. Eta, gaur pixke bat saio hauen helburua da ere bai, sexualitatea eta bertan biltzen den gai eta realitate desberdinak pixket mahai gainean patzea, eta nolabait, solastantzia gutienez. Hori da. Bai. Eta hor gaurkartzen ginen gaia zen aniztasun horren barnean plazerra, dela gai bat, gai bat interesgarrie, gai bat batzutan kuriosoa dudik gabe. Bai, eta batzuetan plazerra ukitzen ez den hori denez, batzuetan ere ez dugu plazerrari buruz ere, askatasunez hitz egiten. Eta orduan, importantea iruditzen zitzaigun nolabait ere, saio hauetara plazerra ere ekartzea eta plazerrari buruz hitz egitea. Bai, alaxe da, eta unitzetan plazerra galdetzen dugunean zerk ematen datzu plazerra o zer da plazerra zuretako, dudak ere, ez dakigulako, nazten dugulako gustatzen zait, baina ez dakit plazerra ematen daten, eta igual galdera da ere bai zer den plazerra, Lako galdera zai bat arron subjetiboa dena. Hori da. Bai, eta batzuetan gainera igual norbaiti galdetzen diozunean, igual ematen ditugun hitzaldietan, tailerretan edo kontsultan, eta zuri plazerra zer da ematen dizuna, ez da? Ematen didaten hori, ni horrekin gustora dago. Ja, baina ez da kanpotik etortzen den zerbait, ez? Guk nolabait ere bilatu dezakegun zerbait da, adierazi dezakegun zerbait da, ez? Eta eskatu dezakegun ere zerbait da, ez? Batzuetan etorriko da, beste batzuetan ez da etorriko, ez dakit, ez? Baina nolabait ere ez dagoela kanpo, ez? Dagoela guk ere gure barnean dugun zerbait dela, ez? Eta hain zuzen ere gure gorputzek disfrutatzen dutela hortaz, ez? Zentzumenen bidez, ez? Batez bere. Batzutan plazerrakin ere zein aldakorra den plazerra. Ez? Gaur plazerra ematen daten zerbait, igual biherrez, igual hola ez, ez? Azkenean, badira mile matiz, eta haitzen dugu, iduri du plazerrak ere batuela eskalonak, ez? Hau, honek bai, plazerra, igual sensorialago dena edo, ez? Maila bat, ez dakiz zer, eta iduri du sexualitatea eta plazerran solasten dugunean gorpuztu edagoela plazerra, eta gaineko aldean dagoena orgasmoa dela. Eta orden galetzen duzu baino zer da orgasmoa. Ez? Plazerraren baitan sartzen da? Bai, plazerraren baitan sartzen da, baina zertaz enfokatzen gara, ez? Piramide moduko eskema batian. Bai, piramide moduko hortan eta ez hori bakarrik, ez? Ematen du batzuetan plazerra bakarrik, nola baitere sentitu ezakegun leku bakarra direla genitalak, eta ez? Sexologoen ustez, gure ustez uste dugu dela askoz ere zabalagoa, horregatik dugu, gorputz hain handia, gorputzarekin konbaratzen baldin baditugu, genitalak dira atal bat, baina badugu burua, baditugu oinak, eta hainbat, gorputzeko hainbat atal oso sentikorrak direnak eta sentsibilitate handikoak, zona erogenoak eta aipatzen direnean ere, horri buruzari gara, hain da zabala, plazerra, eta hain da zabala plazerra eta hain da zabala gorputza eta eraberean ere hain zabala dira zentzumenak, Ze batzuetan ematen du bakarrik plazerra gorputzan sentitzen dugula, baina ez da horrela, Hor dugu zerbait ikusten dugunean, zerbait entzuten dugunean, belarrira, susurlatzen dugutenean, edo zer dakit nik, paisai polit bat ikusten dugunean, itsasoa, mendia, ez dakit, Eta baita ere, sentitzen dugunean, masaje bat, dutxa bero bat, edo zerbait jaten dugunean, usaintzen dugunean, etxera iritsi eta usain, janari hon baten usaia, bai da ederra, eta azkenean oiei, plazer txiki oiei, batzuetan ez diegu garrantzia ematen, eta hor daude, sentitzeko eta gozatzeko ere bai, Eta noski bai orgasmoa, ematen du gainera orgasmoa dela helburua, plazerran helburua orgasmoa dela, baina, helburu ezberdinak ere egon daitezke, eta ez da bakarra, Aniztasunaz ari gara, gure saio guzti hauetan, eta plazerran hori da, aniztasuna, eta esan duzuna, pertsona bakoitzak izango ditugu gure plazer handiak, plazer txikiak, plazer ertainak. Eta plazer aldakorrak ere bai, Hori da. Interesgarri da botatzen duzun galdera, hau sexualitateakin inginuen saioan ere bai, pasten da non du lekue plazerrak, eta da, badaudela, zona konkretutan kokatuek, zeinetan uste dugun
bai edo bai gustatu behar zaigula, eta ez zaigunen gustatzen pentsatzen dugu, ostras, zer pasten zait, zerbaitek ez du funtzionatzen, ez? Horren, iruditzen zait hausnarketa galdera pollit ere bai bakoitzan dako. Gero ere plazerra dela esplorazioa, osea, autoesplorazioa, bertze pertsonakin esplorazioa, ez? Eta bueno, eta ere bai pixka bat landu behar dugula, plazerra larruazalera ere bai eramaten, larruazal guztira. Bai, eta azkenean esplorazio horrekin ere, aipatzen duzun esplorazio horrekin, azkenean plazerra ere, gure ustez ere da abentura bat, ez? Orduan batzuetan, bueno, abentura hori ez dakigu nola bukatuko den, nola izango den hurrengo hasiera, ez? Ze bihurgune izango dituen, nora eramango gaituen, elkarrekin, banaka, ez dakit, ez? Orduan, bueno, batzuetan ere ez gara ausartak, ez? Gure sexualitatean edo norbaito geratzen garenean, edo besterik gabe gure buruarekin disfrutatzen ari garenean, ez? Ez gara ausartzen, hemendik. Aber nora iristen naizen, ez? Eta batzuetan ere hor datoz igual, ez? Gero gure kezkak edo ze batzutan ez gara ausartzen, orduan ausartzen ez baldin bagara, nola baitere mugak ditugu, ez? Eta plazerrak ere izan ditzazke bere mugak, ez? Orduan, bueno, hortxe ere, bueno, gure hemendik ere, ez? Zabaltzeko aukera dugunez, bueno, esploratzearen, bueno, mesua bidaliko dugu, edo abenturatzearen, ez? Animatzeana, bai. Bizitzako beste alorrekin ere gertatzen zaigu, ez? Bueno, bai, bidaiatzea, eta zakin nora, eta hainbat leku esploratzea, ez? Eta gure gorputzeko lekuak esploratu alditugu? Igual ez, oso mugatua gaude, ez dakit, begira gertu dugula gure gorputza, eta begira, ez? Erakargarri izan daiteke, edo ez? Baina, esan nahi dut, erakargarria esplorazio hori, ez? Baina, batzuetan, Finlandiara goaz, edo ez dakit Kanadara, edo, ez? Superurruti joaten gara, eta batzuetan gure gorputza dugula, gertu, egunero, eta gure ondoan, ez dugu ezagutzen, ez dugu esploratzen, ez? Eta igual deskubritzen dut zer dakit, buruan masajeak gustatzen zaizkidala, edo kilima batzuk, edo, bueno, ez dakit. Bai, eta gero, azimarratzeko ez, zeinen subjektiboa den, zeinen bakoitzana individuala den, eta plazerrak bilatzen duen ere bai dela satisfakzioa. Erran nahi dut, plazerra ez da A, B eta zein bar dugula, eta hau da iten dena gorputzeko ekisatalekin, ez, zona erogenoekin, baizik eta da niri, ez, bilatze hoi zerk sentiarazten daten ongi. Zein da azkenean ere bai plazerraren funtzioa, bueno, plazerraren funtzioak hormonalki baitu bere konexioak eta iten duen funtzioa, baina gero bai binkulua. Bi pertsonen artean adibidez, plazerra dagoen momentutan, binkulo bat ere bai sustatzen da. Orduan, zeinen polite den, harremanak sendotzen aldirela ere bai, plazer ezberdinen bidez. Orduan, nola plazerrak sustatuta eta pixka bat ate horiek irekita, horrein ez dueran egasi bargarela iten nik ez dakitzer. Bakoitzak ere, hain subjektiboa denez, kamarko da kusten ez, non dagoen eroso, non ez, batzuten ez nagoen eroso, baina, ostras, sorpresa, ez? Izan gabe inoiz, zaken dolarran violentoa edo izan gabe bortitza, ez? Baina, jozepena ez, norbaitek erramar dakula zer den gustatu behar zaiguna, eta alrebes. Guk erraten dugula zer gustatzen zaigun, edo guk ere ez dakigula zer gustatzen zaigun. Eta ere, galdetzen aldugun zerbait da, ez? Zegoal bai ari gara, ez? Esan bar da zer gustatzen zaizun. Bueno, eta momentu batzuetan ere, norbaitekin oberatzen garenean, ez? Edo sexu harremanak ditugunean, ez dakigu ere beste pertsonari zer gustatzen zaion. Orduan batzuetan, ez? Da, bueno, asmatzera noa, eta batzuetan igual asmatzen dut, baina beste batzuetan ez dut asmatuko, ez? Orduan hor, bikotearekin, edo dugun ligearekin, edo maitaldearekin, ez? Nola baitere hori galdetzea, gure ustez komenigarria da, hain zuzen ere, bestea elkar ezagutzeko, ez? Bueno, elkarren artean ezagutzeko, eta batez ere, galdetzen baldin baduzu eta erantzun bat baldin badugu, asmatzen duzulako bete-betean gainera, ez? Men, lotzen dut, haunitz solastu dugun faktor sorpresa, ez? Edo sorpresa faktoriak iduridu, bueno, gustatzen zaigula, ez nahi du niri itea edo erratea ez dakitzer, eta orden, hala, ze pollite ez, erran hau hitz pollite hau. Baina batzutan, eskatu gara dugu, bertzenaz ez da pasten, ez? Osa, nik uste dut faktor sorpresa hor, ez dakit nola deitu, baina zein importantea den. Sorpresa ez izatea. Eta gero nozbait izangoa sorpresa, edo ez. Baina, eta hau pasten da, erranduztunakin, ez? Segunetan horrekin gauden lehen aldien inguruen, ez? Solastu izan dugu haunitzetan,
eta jolenaldiek badugu etengabe pertsonekin, osea, ez dakit, harreman luzetan ere lehenengo aldiak daude etengabe gorputza ez dago berdin, ni ez nago berdin, izan dezaket temporada bat, pues bueno, igual ez nagoela erakartzen, lehen erakartzen zazkiten praktikak adibidez edo moduak, eta orain nago, pues bueno, aldaketa batean. Hola gara ere bai, ez? Orduen, nola lehen aldi hauetan zeinen polita izaten aldeen galdetzea, zer nahi duzu, zer gustatuko litzaizuke, Bai. Eta erantzuna izan daiteke ez dakit, baina zein polite ertea erantzuna izatea ez dakit eta proposamen bat egotea ez, guazen esploratzera. Hori da. Edo, igual ez dakit, baina probatu dezagun eta horretan, markatu, agian horrere deskubritzen dugu. Horrela gustatzen zaizu? Modu honetan, fuerteago, suabeago, legunago, gogorrago, ez dakit, ez? Horrere, bueno, segunetan norekin ari garen ere, askatasuna dugu ere esateko. Bueno, askatasuna dugu beti, ez? Baina batzuetan, bueno, badira eremu batzuk igual, bueno, ez? Errexagoak direnak, baina igual konfiantza handia dagoenean, edo, ez? Baina igual, bueno, lehenengo aldiz, ez, oheratzen baldin bazara pertsona batekin, ba igual zaude, bueno, a ber zer gertatzen den hemen, ez, gaur gure artean, eta gero igual konfiantza duzunean, ba igual gai zara, igual, haizu, ba horrela ez da gustatzen, edo gustatzen zait horrela, edo esploratu dezagun bide hau, edo, bueno, hortxe, ez. Eta hor plazerrarekin ere, uste dut importantea dela ere, batzuetan, ez, konsultan eri gertatzen zait, batzuetan, egiten duguna da guk jaso nahi dugun hori. Eta hau polita izan daiteke, baina ere trampa bat izan daiteke. Demagunik nahi dudala musuak lepoan jaso, eta orduan ari naiz etengabe besteari ustez pertsona horrei gustatuko zaizkiola musu horiek, igual pertsona hori ez du hori nahi, momentu horretan, ez? Igual divertigarriak iruditzen zaizkio, edo zer dakit, edo gustatzen zaizkio, baina igual berak nahi ditu beste praktika batzuk, ez? Orduan hor, nolan artikulatu ezakegun hau, ez? Ze igual hipolita da, bueno, niri hau ez gustatzen, baina nik egingo izut zuri, ze badakit zuri hau berotzen dizula edo gustatzen zaizula, ez? Eta hor ere batzuetan, jaso eman horretan, nolabait ere kodigoak ezarri behar dira, edo besterik gabe solastu behar da, eta mahai gainean, edo gaia plazaratu, eta esan, begira, niri hau gustatzen zait, eta hau esan gustatzen, ez? Eta hor nolabaiteko, bueno, oreka bat bilatu, harreman horretan dauden, implikatuen artean, ez? Bai, eta gero, bueno, batzutan iduritzen zait ere bai, eskema hauek batzen dazkigutenak, egia da plazerrare dagoela heteroarau batetik pixkete antolatu, ez? Eta ugalketako, bueno, berriz ere eskema horren baitan. Orden, justuki erden dugula ez hau ja superatu dugu, hau ja ez dakitzer, baina mugitzen gara hor terreno horietan, ez? Eta orden, rolak ere nola aldatzen aldiren. Erranduzu hartu emanan ere, plazerra ez dela hartzen duenana. Erran nahi dutez, baizik eta maten duenana ere bai. Eta hemen sartzen zai bertze kontzeptu bat, haunitzera biltzen dela, eta pena maten hauela, ez, alde batetik, eta nor da pasiboa eta nor da aktiboa, ez, bikote baten harremanean. Eta gelitzen zara pixket, nor da pasiboa, osea, ez? Nola definitzen diren berriz ere rol horiek, eta gainera rol bakoitzak du funtzio bat. Eta hartzen duzu, bi pertsonen artean desiratzen direnak, eta, ez? Maitatzen ari dira, edo gozatzen ari dira, ez? Hor biak dira aktiboak. Eta zein garrantzitsue paper aktibo bat ematea biei, ez? Eta nolabait erratzea, bueno, ni tenaiz kargore bai, nik zer nahi duten ere limiteak eta nire nahietaz, ez? Eta bertzea ere bai, eta orden nola sortu bien artean, eta honitzetan faktore sorpresa galtzen da, baina tratzen dire bertze sorpresa batzuk igual, ez? Desiragarriago izaten aldirela hemendik aintzin. Bai, eta igual plazerraren inguruan ere ari garenez, igual ere orgasmoa zer den, edo zer gertatzen den igual ez, gure gorputzean orgasmo bat sentitzen dugunean igual ere aipatu dezakegu, ez? Ez da gertatu behar den zerbait, ez da beti gertatu behar den zerbait, ez? Eta hau ere, gure ustez azpimarratu daiteken zerbait da. Eta ez beti berdin, gainera, ez? Eta ez beti berdin, bueno, hain da desberdina, segurazki orgasmo bat dugunean beste, ez, demagun orgasmo oso on bat izan dugula, agian beste orgasmo baten bilagoaz, eta igual ez da iguala izango, ez dago, ez? Errepikatzen diren orgasmoak ez daude, ez? Denak desberdinak dira, egunak desberdinak diren bezala, ez? Orgasmoak ere bai, baina batzuetan ematen du, gustatu zaigu, orduan bilatuko dugu hori, baina horren atzean dagoena da,
seguraski igual exigentzia bat berdina errepikatzeko, presioa, eta presioa ere bai, eta hori betetzen ez bada ere, etorri daiteken frustrazioa, ere da hain handia, ez? Bueno, bi egun berdin ditugu, ez da. Nik orain berriro elkarrizketa egingo banu, edo ez, esan nahi dut, saio hau berriro, ez? Guztiz desberdin, ez? Guztiz diferentzia. Guztiz desberdina izango litzateke, orgasmoekin ere berdin, ez? Egunero prestatzen ditugu, ezakit, paella bat prestatzen dugunean berdin ateratzen zaigu beti? Igual sukaldari artistei, igual bai, eta ez dut hori ukatu nahi, baina, bueno, beti, ez? Badaudela aldagai batzuk hor, nola baitere ez, eragina dutenak, eta orduan, bueno, ez da inoiz ez, berdina. Ez orgasmo bat, ez topaketa bat, ez dakit, masturbazio bat, ez musu bat, musu bat errepikatu daiteke, bueno, ematen aldizut berriz, baina musu hori berdina izango da, segurazki ez. Lehen aldiak, ez? Hori da. Zemat orgasmo hori dire, lehen aldiko orgasmoak, etengabe. Eta nik niretako da, orgasmoa da, plazerran bolsan sartzen dena, eta arron subjetiboa dena. Ara nahi, zuk persona batek edo neri galetzen manozu, nola definituko zenuko orgasmoa? Ez dakit definitzen, ez? Osea, nire emozioetatik edo bizipenetatik nik ez dakit definitzen. Hori da. Eta bertze persona batek errango nahuena edo bere gorputzan duen reakzionak igual ez diren erean dauden berdinek, ez? Eta zen ziklikoak garen, bai biologikoki, eta zen ziklikoak garen, nahi dut bizi gara jende artean, gaten gara lanera, batugu gure harremanak, ez? Eta ordenean, egunean zer nola ez dire pastu behar mile gauza, ez? Ezin duguin mundu egelditu, eta benga. Bai. Osea, nahi dut, zein desberdina izaten den beti. Eta batez ere, plazerrak, orgasmoak lehenengo aldiaz ari garenez, ez? Batzuetan, bueno, nerabekin asko egiten dugu lan, ez? Institutoetan, berrik egon gara Lekarozen, Don Esteben, ez? Eta hor ere, Elizondoko lanbide eskolan, bestela beti esate didatez dudala, ez, lanbide ziketa aipatzen, orduan Elizondon ere egon gara, ez, eta orduan horrez, gazteekin gaudenean haien kezkak dira batez ere ez lehenengo aldi horiek, eta beti esaten dugu, ez zenbat lehenengo aldi ditugu bizitzan, ez. Eta batez ere lehenengo aldi horretan ari dira beti ere ez penetrazioan pentsatzen, ez dakitzer denbora guztian, ez, etengabe horri bueltak ematen, ez? Eta nik beti esaten diet, begira, ni pertsona berri batekin oheratzen nahi zen bakoitzean, niretzat ere lehenengo esperientzia da. Orduan, bueno, hor ere klika handi bat egon daiteke, ez? Bai, eta lasaitzen, eta gazteak lasaitzen dira erran nahi dut, nire erran izango bali mazateten bere momentuen, ez? Lehenengo aldi haunitz izanen nituela, bastante lasaiago ibiliko nintzen segurazki, ez? Bai. Orden, nola honek generatzen duen kriston presioa, ez bakarrik lehenengo aldien, baizik eta nola izan behar den lehenengo aldi hori, ez? Eta ditugun referentziak dire, pelikula romantiko batzuk dena atratzen dela ez daki nola, edo mito batzuk, ez? Eske, hau pasten zaigu gehienei, eske egon barne super urduri, minaman barna hau ez dakitzer, baina batzutan, ez? Igual, pixketa, baina zer nahi dugu pastea hemen, ez? Osa, zein da elkarretaratzen helburua? Plazerra da? Bueno, zema modu dauden, ez? Orden, eta horiek da gaztei lasaitzen diela hori errateak. Bai, baina oraindik baditugu, ez, ideiak hausteko lana, eta bai, zen ikuste oraindik ere ez gizartean edo jendeartean badagoela, ez presio hori, eta gainera presio horren atzean dagoena da sufrimendua, ze urduri daude, ez dakiten nola egingo duten, ez dakiz ere, ez, eta beti esaten diet, bueno, igual aterako da, ez, mutxu bat ateratzen den bezala, ez, edo, baina, bueno, hor ere ez, nik uste, bueno, erlijio katolikoak ere eragin handia egin duela hortan, ez, virginitatean, eta, bueno, badirala hainbat gai, ez, oraindik gaur egun, bueno, lantzeko eta lana dugula, eta eskerrak, ez da, baina, bueno, bai, hori nola baitere ideia horiek haustea, komeni izango litzateke, bai. Bai, eta igual sexu hezkuntzakin plazerrakin ere lotzen dugun eduki handienetako bat. Bai, bai. Ez? Osea, subjektibitate horren barnean, zer presio edo zein ideiak batu dazkiguten kanpotik, edo hartu dugu kanpotik ere bai, eta zein diren guk dugunak ere bai, ez? Osea, desberdintzen, nola bai. Eta gero, bueno, talde presioa ere bai haupazten da, ez? Eta ez bakarrik gaztetan. Osea, ni balimanez persona bat ez dutenak ligatzen eta kostatzen zaitela, bueno, nire inguruko guzek hasten bali badire ligatzen edo bizi guztien ligatzen dute, izan behar dut presio bat, ez? Eta frustratuko naiz. Eta orden, bueno, nola tira bertze ari batzutatik frustrazio honek ni ez gelditzeko, ez bihurtzeko zailtasun, baizik eta bihurtzeko, ez? Bueno,
transformatu behar dut. Hori da. Bai, ematen du ez, gazte garenean esperientzia guzti horiek bizi behar dituzula, eta din batetik aurrera ja nolabaiteko kurrikuluna egina duzula, ez? Egin dituzu sexuan ikasketak, egin dituzu sexuan praktikak, ez dakiz eta gero ja din batetik aurrera ja prest, ez, mundura ateratzeko. Bueno, hau jaiotzen garenetik hiltzen garen arte ematen den prozesua baldin bada, etengabe ari gara kurrikulum hori osatzen, ez? Orduan, eta ez dago adin bat kurrikulum hori egiten hasteko. Diot kurrikulum metafora bat bezala, ez? Izango balitz bezala, ze bestela batzuetan, ez, berandu, ez? 30 urte eta oraindik ez dit bikoterik izan, ez? Inoiz ez da berandu. Inoiz ez da berandu, ez? Orduan, bueno, edo baditugu, ez? Hainbat adibide, 40 urterekin lehenengo bikotea dutenak adibidez, edo igual ez dugu inoiz bikoterik, baina baditugu gure, ez? Bueno, gure altxorrak hor gordeta, ez? Bortzirietan egon gara jubilotekan adibidez, ez? Bueno, 3. adineko pertsonekin lanean eta oso historia politak izan ditugu, ez? Neskazarrak definitzen dire emakumeak, ez? Edo solterones esaten zuten batzuk, ez? Eta hor ere, haiek naiz eta horrela definitu izan dituzte ere, ez? Sexu hezkuntzarekin esperientzia ezberdinak, sexualitatearekin, eta ez? Eta denok dugu esperientziaren bat, denok. Bai. Ez da, ez dut inoiz legatzen, ez dut inoiz horrelako esperientziarik izan. Igual zuk buruan dituzun esperientziak ez dituzu izan, baina denok ditugu begiradak norbaitekin, denok ditugu besarkadak, denok ditugu musuak, ez? Orduan, bueno. Horrela zein importantea berriz ere zentzumenak aktibatzea, ez? Batzutan uzten dugu pixket lo, edo uzten dugu zentzumen indartsuenak, ez? Edo beti funtzionatzen dutenak azkartasun gehiagokin, hoiekin pixke bat bidea aintzin, edo bidean aintzin segitzea, baina zein garrantzitsu den piztea. Erran nahi dut, denek dugu almena plazera sentitzeko, denek dugu almena plazera emateko gauza batzutan gaudela lo, bezala, ez? Eta igual ez dakigula nola hain, baina, bueno, hasi behar gara pixke bat zentzumen horiek pizten, eta gure buruak bertzeterrena batzutan ematen. Aipatu duzunean jubilotekena, zeinen augustuta aipatu ginula ere bai, baina zeinen poite den plazerra eta sexualitateare samurtasun punto batetik bizitzea, ez? Eta hori ez da bakarrik helduek garenean bizi dugun zerbait, baizik eta oraintik bizi dezakegun zerbait. Zenbat dugun ikasteko, beraien, ez, edo helduagoak diren personen sexualitatetik hartzen aldugula ja oraindik ikaskuntza batzuk, ez? Eta gainera, segurazki ez, seguro lagungarriek. Bai, eta gainera, eta igual honekin bukatzeko ere, plazerra ezin dugu inoiz galdu. Agian ez dugu lanik. Agian ez dugu bikoterik, agian ez dugu zerdakindik, osasuna ere, momentu honetan, ez dakit, dugu hor kilikolo, baina hau ezin dugu galdu, beti izango dugu moduren bat, egongo da zirrikituren bat plazerra sentitzeko, orduan da, balio bat, denok duguna eta galdu ezin daitekena, ez? Eta orduan horregatik da hain boteretsua, ez? Bai. Igual hau bertze saio bat endako, baina pixket ere bukatzeko, eta iruditzen zaitelako gai arron interesgarria, sexualitatean eta plazerran ere agertzen da gauza bat, realidade bat zentrala dela vulnerabilitatea, ez? Zaugarritasuna. Eta hoi, bueno, pues igual ere bain momentun batean, nik uste solastu alizatea ere interesgarria izaten alden, ez? Segurazki, haitzen duen personen batek gertzen aldu bai zepo egite, baina ostras, batzutan ere da zaila, edo batzutan eri honek, ez, mugitzen dat gauza honitz. Bueno, zetaz, sexuak iten dakuna dare bai izatea vulnerableak, eta orduen, hau dakitzake badugun zerbait, eta hau gure sexualitatea onartzen dugun bezala, gurea dela, gure vulnerabilitatea edo zaugarritasuna hau ere bai, gurekin dago, eta horrekin zer. Eta plazerran, pues, hau ere bai nazten zaigu. Gurekin dago, eta gure partea ere bada, ez? Orduan, gure argiak eta itzalak ditugu sexualitatean esaten dugu beti, ez? Eta ez da txamponaren alde hau bakarrik erakutsi behar, baizik eta ere bestea erakutsi behar edo horrekin bizi behar, ezta? Eta hoxe, plazerran inguruen hori da? Gertzen aldugu saio txontan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.